Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lizarra, Nafarroko mendebaldean, kokatzen den hiri bat da. Egun, 13.000 biztanle ditu, eta historian zehar, ikaragarrizko garrantzia izan du. Lizarran, Nafarroko erresumako erreginak bertan bizi izan dira. Doneiako bidea hemendik ere pasatzen da. Bere izenak dion bezala, larrain dantzak larrainan dantzatzen ziren dantza ezberdinak biltzen ditu. Egun, larrain dantzaren koreografia Lizarrako dantza ezagunena da. Egun ezagutzen dugun larrain dantzaren jatorria modernoa izan arren, larrain dantzan biltzen diren dantza ezberdinen jatorria berriz zaharrak dira. Larrain dantza, esan genezake Julian Romanoren partituretan oinarritutako dantza desberdinen batuketa bat dela, eta antza denez, izan zuen bere gorakada, eta gero ere bere erabiltzeko ohitura galdu zen momentu batean, eta gero Alfontso XIII erregearen etorrerak lagundu zuen erabilera hori berpizteko, eta Demetrio Romanori eskatu zitzaion dantza hori berreskuratzea erregeari inoiz eta inon ikusi gabeko zerbait eskaintzeko, eta hortik hori izango litzateke. Sortze garaia ez dago argi, ez dakigu noiz sortu zen zehazki, baina badakigu noiz bildu zen jendea lehenengo aldiz dantza hau dantzatzeko, eta izan zen Alfontso XIII erregea Lizarrara bisitan etorri zen unean, eta hori, erregeari ospakizun berezi bat eskaintzeko asmoarekin. Larrain dantza Euskal Herriko toki guztietan dantzatzen da, Nafarroan batez ere, niri tokatu zaidan arabera gutxienez, eta dantza nahiko famatua, ospetsua eta ezaguna, eta herrikoia, baina ere hemen Lizarran pixatan ontzago doana, gurea sentitzen dugun zerbait, berezia, hemen sortua delako.
Larraindantza egun askotan dantzatzen da, batez ere Lizarrako jaietan noski, baina gero ere Puiko Ama Birjinaren egunean, eta beste ekitaldiren bat sortzen dugunean, eta Lizarrako dantzatalde guztiok dantzatzen dugu, bai Larraiza dantzari taldea, bai Ibaiega eta bai Virgen del Puy San Andres dantzataldeak. Evoluziorik nabarmenena ni esango nuke dela murrizketa alde batetik, lehen oraindik luzeagoa zelako dantza, eta gero ere bai pixa bat baletizazioa edo ez dakit nola esan ez, edo finago egitea, pausuak, janzkera ez dakit pixa bat, ofizialtasun bat edo ez, ematea dantzari. Bueno, etorkizuna ikusteko ikusi behar da iragana baita ere. Larraindantza suite bat da, Espainia erregeko bisita baterako, 20. mendeko hasieran, eta horretarako elkartu ziren zenbait dantzak, Lizarraldeko dantzak, eta orain dantza talde guztietan banatuta dago eta Euskal Herria osoan eta etorkizunean espero dugu horrela mantentzea, baina askotan nola eta non dantzatzen den egoeran nolabait moduan arriskutsua da edo horrela ikusten dute batzuk. Jaietako giroan egiten dira modu hain formalki eta Lizarrako batzuei hori ez zaie hainbeste gustatzen, baina horrela da eta espero dugu etorkizunean horrela mantentzea ez desitxuratzen. Larraindantzaren doinua gaitarekin jotzen da, eta larraindantzan hainbat dantza aurkitzen ditugu. Kateak, zubiak, jotak, boleroak eta bar. Larraindantzak 7 zati dauzka, sarrera edo kalejira, jota, fandangoa, balsa, jota zaharra eta bolerak, eta gero irteera beste kalejira baten antzekoa dena, zapiarekin agur esaten duguna. Larraindantza normalean gaita eta danborrarekin jotzen da, baina dantzatu izan da beste tresna musika batzuekin. Txistuarekin eta txaranga oso batekin ere bai. Hasiera batean, larraindantzarako erabiltzen ziren jantziak, jantzi normalak ziren, ez? Normalean, erregea bisitan etorri zenez, txuri eta zuriz dantzatu zuten gizonek, emakumeek gaur dauzkagun jantzien antzeko jantziak zeramatzen gona batzuekin, zapiri gabe, baina eta gutxi gora bera horrela egin zuten. Eta guk orain erabiltzen ditugun jantziak, orokorrean jantzia dela hau, soinean daramadana, eta gero balsa dantzatzeko ere badaukagu balsaren jantzia. Egun, Lizarrako larraindantza arras ezaguna da, baina larraindantza osatzen duten dantzak Nafarro osoan ere dantzatzen ziren garai batean. Larraindantzeko harremanak daude, plazetan, larreetan, ermitetan egiten ziren dantzekin. Dantzak sozialak dira. Eta horiek dira, kokapena hori da, eta orain horrelako ermitetan egin ordez egiten da hirietan ere, eta
esan behar da nola sortu zen larraindantza eta nola aldatu da denborarekin. Espainiako erregearentzat egin ziren 20. mendearen hasieran, eta hor elkartu ziren, ermitetan egiten ziren zenbait dantza, gero eraman zituzten expo batera, eta kendu zituzten errepikatzen ziren zenbait zati, eta geratu dira orain mantentzen den moduan, 12 minutotan, eta harremanak hor daukagu edo hor kokatu behar dugu dantze sozialekin. Demetrio Romano gaiteruak sortu zuen 20. mende hasieran egun ezagutzen dugun larraindantza. Demetrio Romano nafar musikari handia izan zen, erabatez ezaguna eta inoiz ez aintzat hartuta. Inor gutxi ezagutzen du, baina berari zor diogu larraindantza berreskuratu izan ere erregearen bisita izan zenean, larraindantza nahiko galduta edo zegoen, eta berari eskatu zioten dantza hori berreskuratzea. Julian Romanoren semea zen, ura ere gaitaria, eta izan ere larraindantzako partitura hark sortua da, orduan zalantzari gabe garrantzia handiko pertsonaia. Lizarrarentzat ohore bat da, bere dantzak Euskal Herriko mailan iaia ezagunena izatea. Zenbait herrietan edo herri gehienetan jaiak amaitzen dira, edo zein dantzaldi amaitzen da larraindantzarekin. Ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herri osoan. Eta hori balorazio oso baikorra izan behar du. Eta hori bai, batzuk ikusten dute arriskutsuan egiten ziren giroan. Batzuk bere ustez, euren ustez, larraindantza mantendu behar da bere formatoetan. Lizarrako larraindantza, dantza soziala da, parte hartzea irekia da. Halare, badaude dantza taldeak, dantza hau irakasten dutenak. Adibidez, Larraiza dantza taldea. Nolakoa da ikasketa prozesua? Ikasketa prozesua oso lasaia da, zeren askotan neska bat edo mutil bat prozesu lasaiago eta motelago behar du, eta horrelakoa da ikasketa prozesua. Beste batzuk agian azkarragoak dira, eta batzutan, bai txikiekin adibidez, batzuk bereizten gara. Adibidez, motel daudenak joaten gara alde batea, eta azkarragoak direna bestera, eta horrela gutxinaka ikasten dugu hobeto. Eta zein da ematen den zailtasuna? Lotxa, txikiak adibidez lotxa asko daukate, guk nola familia batean gaudenez ez daukagu lotxa askorik. Eta zailtasuna baita da pausoa ondo ateratzea, eta besteak ez egitea far, baino hori handiak garenez ez daukagu arazorik horretarako. Eta baduzu oinarrizko pausuren bat? Bai, bat daukagu beti plano punta plano ditzen da, eta beti hori da nola oinarrizko pausua beste batzuk egiteko. Eta hori erraz ikasten dute? Bai, hori bai. Beste batzuk agian ez, baina hori zuk adibidez jatzen zara eta ateratzen duzu oso erraz. Bale, bueno, gero ikusiko dugu, egia den. Bai, hori bai. Eta taldearen egoera zein da, zema dantzari zarete?
Ba, handiak uste dut 40 garela, baina txikiekin eta artainekin eta horrela gian 100 ja bagara, bai. Eta noiz dantzatzen duzue? Ba, festetan, dantzari eguna egiten denean, adibidez, askotan egiten ditugu bideo batzuk, eta bideoetarako entsaioak, eta bideoak egiten dituguna normaletan, bai. Eta entsaiatzen duzue, urte osoan zehar edo bakarrik momentu horietarako? Urte osoan zehar, asteazken eta ostiraletan, eta orain situazioarekin ezin dugu hori egin, zeren asko gara eskuak eman behar ditugu, gero maskariarekin ez da erreza ensaiatzeko, baina bai urte osoan zehar ensaiatzen dugu, bai. Eta dantza nolakoa da? Zati ezberdina ditu, ezta? Bai, zati ezberdina ditu, adibidez dauka hasiera, gero dauka fandangoa, dauka baita ere jota, dauka, bai, korapilo asko dauka. Bueno, azalduko diguzu pixka bat arropa nolakoa den? Arropa da nik eramaten dudana, beti eramaten dugu hau, baina neskek adibidez eramaten ditugu hiru gona, gero baita daukagu pololo batzuk, eta mediak eta albarkak. Eta mutiek badituzte bakarrik praka batzuk, eta gero kamisa eta txalekoa. Bai, horrelakoa. Gero, olentzero egunean adibidez bai jartzen dugula txikiei kaserazko jantzia, baina festetan eta beste leku batzuetan jantzia hau erabiltzen dugu. Bai. Vale. Bueno, erakutsiko diazu oinarrizko pausu hori? Bai. Bale, erakutsiko diazu. Bale, egin behar duzu dena puntarekin, bale, eta salto pizka bat egiten. Eta orduan izango da, 1, 2, 3, gora, 1, 2, 3. Polikiago. Venga. 1, 2, 3, gora, 1, 2, 3, gora. Venga, ba, a ber. 1, 2, 3, gora, 1, 2, 3, gora. Hori da. Horrela da. Atera behar nizen bendi dantzari.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.